Bueno, egunon, apirileko artezkaritza batzordari hasiera emongo deutzagu. Lehenengo puntuen aurreko batzordearen bileraren aktaren onarpena daukagu. Ez badago kontrakorik edo komentariorik, aho batez onartuko genduke. Espero un poquito, Alicia, o lo habéis pillado. Era justo la aprobación del acta. Sí, vale. Vale, aho batez onartuta emongo dugu. Hurrengo puntuen eukiko gendukena izango da, Getxoko 2023ko kulturretzearen urteko kontu udalari aurkeztea, kontu orokorrean sartu dagian. Bueno, deialdiagaz batera jaso duzue kontu orokorra, eta hemen lantzen duguna da udalera pasatzea, udaletzeko batzorde eta pleno eta dan alakoa landu daiten gaia. Beraz, komentariorik edo espadago, bosketara pasatuko ginateke. Aurreko aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzale eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Alderdi Popularra. Hurrengo punture pasako gara, presidentaren anderaren informazioa. Bueno, ohiko lez, programazio datuak, orain arteko programazioaren datuak joan jatzuez. Ikusiko zen duen, hainbat kontzertu egiten gabizela bariku arratzaldetan publiko gazte eta esain gaztea batentzako, eta antzadanez, ikusten gabizanez, oso arrakastatzuak ibiltzen hasi dira, eta behin hori ikusita hildo horretan jarraituko dugu. Batez ere ikusten dugulako kontzertu honek harrera oso ona daukiela, txiri-txiri hasi ginen honekaz apur bat tanteatzeko eta Bartzelan doazen kontzertuok, baina ikusita zelan dagoan aurrera egitekotan gagoz. Eta gero gainontzekoak ohiko programak izan dira, eta horretan aurrera. Deialdiagaz batera joan jatzue urrengo hilean maiatzean ukiko dugune programazio guztia, eta honetan espero dugu jendeak gustora hartzea, ohiko lez danatarik ukiko dugu, liburutekin programazioa, honetan kontu kontulariak, bersadak, kuentame esta foto, kontaidazu erretratu hau, gero zinea ukiko dugu, dantza, antzerkia eta hainbat tailer. Eta batzuk publiko guztiei zabalik, beste batzuk igual familientzako, beste batzuk helduentzako, baina betiko moduen apur bat danatarik herritar bakotzak gustoko zeozer topatu dagian. Bueno, apirilan gagoz, eta apirilero baltzen da moduan, San Jorge eguna heltzen jaku, eta honegaz batera liburu azoka. Liburu azoka badakizue herriko librerikaz batera, liburu dentakaz batera ospatzen dugula, eta oingokoan eukiko dugu aprilaren 19 eta 21 artean, Algortako Teietze plazan geltokian, eta horre gure herriko liburu dendariak eta gure liburutegiko etxola aurkitzaz aparte, beste hainbat tailer, idazketaren inguruan, story time, kontu kontalariak, eta topatuko duguz, eta zelan ez, Ramiro Pinillaren omenezko egiten duguzan ibilbide gidatuak, bere liburuetan agertzen diran espazioak edo herriko txokoak ezagutu dagiguzan literaturaren bidez. Hurrengoan izango litzateke Getxo Arte Eskoletan, honegaz batera jaso duzue bideoaren esteka bat, badakizue Getxo Arte batzutan oso programa intangible bat dela, eta tangibilizatu guran, umekaz egiten dugune programa eskoletan barruan, deialdiagaz batera joan jatzuen bideoa sortu dugu, aurreko horren baten egin dugu, eta bideoan ikusi aldan moduan, bai ikasleek eta irakasleek oso ondo hartzen dabe programa hau,
euren plastika edo arte klasetan beste era baten jorratzeko aukera daukielako, egiten diren gure herriko artistekaz edo inguruko egiten diren ekimen guztiak beste era baten landu alda bezalako, eta ja artista profesional bat edo profesionalizatzeko bidean dagoan artista bategaz umek eta irakaslek beste era baten landu daikie, eta alkarregaz hiru aldetatik irakasleak, ikasleak eta bai artistek ikasi eta euren proiektuak borobildu eta aurrera egin. Beti badakizu askota esaten duguna da, artea jendea dagoan lekuetara edo kultura orokorrean, kasu honetan artea jendea dagoan lekuetara erotea, kasu honetan ikastetzetara, eta artista eta publikoa batzea, eta helburu horregaz beste ekimen hau, Getxo Arte programaren barruan. Eta azkenik eukiko gendukena da apirian hemen badokagu nazioarteko dantzaren eguna, aurten aretan ospatuko dugu, herriko akademia eta dantza taldekaz, eta aurten herriko akademiak eskatu duzkuen Barandilan nolango demostrazio bat egitea, eta barandiarik ederrena errekari begira txurruka inguruan daukagu, eta bertan eukiko dugu barritasun moduan barra klasikoko erakustaldi bat txurrukako Barandilan, eguerdiko 12:00. Gero, ordu batetan eskoletako plazan sormen dantzako tailerri ireki eukiko dugu, horre parte hartu gura dauenak, badaki ordu batetan dantza tailer bat egin ahal izango dauela, eta gero arrastiko 6:00 eta 8:00 bitartean, betiko moduan akademia guztiek erakustaldi bat egingo dabe, eta aurrekiko dugu gure herriko akademia guztiak dantzan, eta gure herriko ikasleak aurrekiko dugu dantzan nazioarteko dantzaren eguna ospatzeko. Informazio puntuan esteko besterik, ez dakite galderariteko Ibon? Bai, gu gauza txikitxo bat bitxia iruditu zegula eta jakineko genuke zergaitik gertatu den. Pasadan asteburuan, justo hor erdibidean Doraemon pelikula eskaini da erdera utxean. Pelikula berez euskeraz dago, berez existitzen dago euskeraz, eta hombre, ni nagusi egia naz Doraemon marrazkiak ikusi alizateko, baina nire alaba nagusiak ezen hain nagusia, eta nik uste herri honetan ume gehienek Doraemon euskeraz ikusi dutela, Euskal Telebistan. Orduan, ez dakigu, bitxien duten zegu, euskera emateko aukera zabala dago eta euskara bultzatzeko bide bat zeneteke eta bitxien duten zegu. Normalen euskeraz dago zanean pelikula, kornitzaileak euskaraz behatzen du. Bai, erantzuna erreza da. Aurrentzako zineman, pelikulen erdiak ematen dira euskaraz eta erdiak ematen dira gaztelaniaz. Generoa edozein dela eta pelikula edozein dela. Gaur-gaurkoz, horrela da jarraitzen den prozedura, esango nukena azkenengo urteetan egokitu dena, lehenago bi eren ziren gaztelaniaz eta eren bat zan euskaraz egiten zen emaitzan. Gaur egun, egiten diren igandetako emankizunetan erdiak euskaraz dira eta erdiak gaztelaniaz, eta igandero gertatzen dira musike barrin, eta Andres Isasin 15ean behin gertatzen dira, eta gauza bera da, bat euskaraz egiten da, eta bestea gaztelaniaz da. Pelikulen aukeraketan ulertzen dut aipatzen duzuna, belaunaldi askok Doraemon euskaraz ikusi dutela, gaztelaniaz egon ere badago gaur egun, eta horrek ez du esan nahi etorkizunean berriz euskaraz emango ez dugunik. Gertatzen zaiguna da, euskarazko pelikulen kasuan, Doraemonen kasua ekarrita ez dakit zergatik edo, lehenbizi gaztelaniaz eman badugu gero agian euskaraz, gure realitatea da, euskarazko pelikula nahikoa normalean ez dugula izaten, urte osoan ematen dugunerako. Orduan, oraingoz ez badugu eman, etorkizunean emango dugu. Normalean euskaraz dauden azkenengo urteetan ateratzen diren aurrentzako pelikula denak eman egiten ditugu, zinemaren legea beteta, hori bai, zinemaren legeak eskatzen digu, lehenbiziko urtean erakunde publiko batek ezin dituela pelikula horiek eman, lehenengo esparru komertzialari dagokiolako ematea. Eta hor dago azalpen hau da, irizpidea hori da, erdiak euskaraz, erdiak gaztelaniaz,
eta pelikula edozein dela ere. Nor esaten dizuet, ematen dugun volumenagatik, euskaraz dauden denak pasatzen ditugu, askotan pelikuletan atzera egin behar izaten dugu, hain berriak ez direnak ere euskaraz jartzeko, gaztelaniaz, ez zaigu arazorik gertatzen. Orduan, litekena da, mendik eta hilabete batzutara, Doraemon euskaraz adibidez ematea, Andres Isasin hori bai, saiatzen garelako batean egiten duguna bestean ez egiten, eta horrela. Hor esango nuke azalpen hau da. Bueno, guk eskatuko genuke irizpide aldatzea, eta herribanako oreka hori apurtzea euskararen alden guztietan. Pentsatzen dugu umeak herri honetan gehienak euskarazko ezagutzan ekotxu dauzkatela, edo ezagutzan ekotxu izateko aukera dauzkatela, eta nolabait ere kulturretxeari dagokiola euskara bultzatzea. Zentzu horretan eta alden guztietan irizpideari gutxienez gehitu, hitz bat esaten duena non gutxienez erdibanakoa izango dela. Eguneko erdia eta erdia, baina albada aurretik zegoen eren eta bi eren arteko oreka hori berreskuratu, baina kontrako norabidean. Baina kontrako norabidean berreskuratu, da. Uler dezaket, segun ze adina, erdera presentzia gehiago izatea, edo gutxienez erdibideko presentzia, erdibanatuta izatea. Aurren eta umeen kasuan zaila iruditzen zait hori, eta zaila iruditzen zait ere ulertzea getxoko kulturretzeak irizpide horri heltzea. Orduan eskatuko genuke irizpide hori aldatzea da gutxienez berrikustea. Besterik badago programazioaren inguruan? Bale, orduan azken puntura pasatuko gaineteke, galde eta askeak idatziz ez dugu bat ere jaso, ez dakit bapatekorik edo deko zuen. Ez badago, gaurko batzordea amaitutzat emango dugu. Eskerrik asko.